Bueno, Bego, komentatu genuena, ea bideo honek laguntzen dizun sindikatuak ulertzen. Lehenik eta behin, ahaztu 5 eguneko greba deialdia. Ahaztu. Arnasa hartuta, arnasa hartu. Gorputza puztuta, gorputza ustu. Eguzkia dago, 22 grado, eta instituto bat ari zara inauguratzen. Prest, Bego? Venga. Aurrera. Atzera. Aurrera. Atzera. Bueno, serie hau egunean 3 aldiz errepikatu. Laugarrenak ez dizu kalterik egingo, baina lasai. Lasai zu zure erritmora, beharrezkoa diren JPP-ak egingo ditugu edo egingo ditut, kasu honetan. Eta hurrengo bideoare aurreratuko dizut pixka bat motibatzeko. Ezker, eskuin. Ez da dirudien bezain sinplea.